Claro, hortik etorri liteke ere impotentzia, ezta? Porque esaten duzu, jo, eske hau. Eta nik uste dut hori dela txarrena, ezta? Porque nik uste dut gune txikiak igual ni horretan sinisten dut. Mikropolitikan. Adibidez, zu, pertsona bat enpadronatzen badozu etxean, atzegon zan hemen, gurekin bizi zana bat. Eta lortzen badu paperak, berarentzat da altxor bat. Entonces, horako pauso hori haunditu behar da. Hori haunditu behar da. Porque orain dago erronka. Hemen, 80 hemen, Bilbon ez dakiz. Eta zer bertatuko da eurekin? Eskubide aldetik dinot, Hemen folklorismo asko egin dezakegu. Comidas, exóticas, bailes, bale, eta ondo dago, elkarre aurpegia begiratzeko eta hori dana. Baina hemen asuntua da eskubideak. Eskubideak ez dauden bitartean, ez dago zer eginik, Eta, entonces, holako geusak lortzea, holako espazio txikiak, ni orain hasi naiz irakurtzen hori Marina Garcés, katalana filosofoa, eta hor identifikatzen naiz pila bat, porque da pentsamentua, baino bizitzari lotuta, ez diskurtso oso politak eta bizitza hortik, ezta? Nik uste dut erronkak horrek direla, niretzat, eta gero gogoa izatea gauzak aldatzeko, ezta? Eta ez pentsatzea gizartea zoriontsua dela, que es maravillosa, eta ez dagoela besterik hori usurra da. Baina aldatu beharra dago eta konprometitu behar gara, bestela. Konprometitu ezkero indarra asko daukagu. Nik uste du baietz.